zaurituak izan dira leherketa baten zesta. Ezbeharra goizeko 11:04 gertatu da Txabarri kaleko ACB altzairutegian. Langileak Barakaldoko Gurutzetako ospitalera eraman dute, erredura handietako unitatera hain zuzen. Momentuz, ertzaintza gertatutakoa ikertzen ari da eta leherketaren zergatiak oraindik ez dira zabaldu. Astearte honetan, Euskal Autonomia Erkidego eta Nafarroaren arteko lankidetza protokolo bat onartu da. Hala adierazi du Lakuako ordezkariak Maria Ubarretzenak. Lankidetza hitzarmen honi esker, osasuna, industria, kultura eta euskara arlotan kooperazioa sendotuko da. Protokolo hori sinatuko dute Pradalesek eta Txibitek ostiral honetan Gasteizen. UNESCOko batzorde exekutiboak Khaled El-Nani aukeratu du zuzendari nagusi berria erakundaren lehenengo zuzendari arabiarra izanik. Egipziarrak 2017tik karguan izanen Audrey Azoulay frantziarra ordezkatuko du. Komisio betarazlea 194tik 58 herrialdez osatua dago eta 55ek El-Nani aukeratu dute erakunde burua izateko. Gainontzeko herrialdeek onartu beharko dute zuzendari nagusi berria Uzbekistanen izango den bilera azaroaren 6an. Gabon guztioi eta ongi etorri urriaren 7ko albistegira. Astearte honetan 2 urte bete dira Gazako genozidioa gertatu zenetik, 77.000 hildako, 178.000 zauritu eta 1,5 milioi gazatar baino gehiago goseateren menpe. Bestaldetik, astelehen gauean Global Sumut flotillako 4 euskal ekintzaile etxera itzuli dira eta dozenaka lagunek harrera egin diete Israelekin harreman oro eteteko eskatu dute. Astearte honetan 2 urte bete dira Hamasek Israeli eraso ziola. Benjamin Netanyahuren gobernuak Gazan egindako erasoaldia genozidio bihurtu zen egunean. Zifrek berez hitz egiten dute. 77.000 hildako gehienak emakumeak eta adingabeak. 168.000 zauritu eta 1,5 milioi gazatar baino gehiagori eragiten dien gosetea. 2023ko urriaren 7 Gazako zerrenda inoiz ez bezalako suntsipenaren pean bizi da. Suntsitutako ospitaleak, suntsitutako auzo osoak eta blokeoaren, bombardaketen eta laguntza humanitarioaren gabeziaren artean harrapatutako biztanleria zibila. Astelehen gauean, Global Sumut nazioarteko ontzidiaren parte ziren 4 euskal ekintzaile etxera itzuli dira, Bilboko aireportura. Itziar Moreno, J. Soses, Mikel Zuloaga eta Abdel Karim dira. Israelgo indarrek atxilotu eta deportatu egin zituzten hainbat egunez preso ondoren. Loiuko aireportura iristean tratu txarrak, humilazioak eta indarkeria psikologikoa salatu dituzte atxiloketan. Bere itzulera dagoeneko deportatuak izan diren Espainiako 58 aktivisten itzulerari gehitzen zaio. Azken parte hartzaile batek atxikita jarraitzen duen bitartean. Israelekin harreman politiko, ekonomiko eta kultural oro etetea exigitu dute. Eta bitartean dozenaka lagunek txaloka eta pankartekin harrera egin diete Palestinarekiko elkartasuna adierazteko. Bigarren urteurren honetan, euskal erakundeek mobilizazio gehiago deitu dituzte. Hala nola gehiengo sindikalak urriaren 15ean deitu duen lanuztetara bat egitera. Urriaren 15ean, Nafarroako gehiengo sindikalak lanuzteak deitu dituzte Stop Genozidioa langileok Palestinarekin lelopean. Lanaldia 3 orduko lanuzteen 3 txandatan egituratuko da eta martxak egingo dituzte Iruñean Palestinari elkartasuna adierazteko eta indarkeriaren amaiera eta giza eskubideen defentsa aldarrikatzeko. Urriaren 15ean, Nafarroako gehiengo sindikalak UGT, Comisiones Obreras, LAB, ESK, Esteilas, CGT, N eta Irubarne 3 orduko lanuzteak ditu Palestinari elkartasuna adierazteko. Stop Genozidioa langileok Palestinarekin lelopean, Gazako gatazka eta giza eskubideen urraketak gaitzetsi nahi dituzte. Lanaldia 3 orduko lanuzten 3 txandatan egituratuko da. 3etatik 6etara, 11etatik ordu 2etara eta arratsaldeko 5etatik 8etara. Gainera manifestazioak antolatu dira hainbat herritan.
Iruñean martxa bat abiatuko da 11etan Bideko Ama ospitaletik Golem zinemetaraino. Eta ondoren elkarretaratzea eginen da 12:00 Antoñuti parkean. Arratsaldeko 7:00 beste manifestazio bat egingo da Gaztelu plazatik abiatuta. Antolatzaileek mobilizazioetan parte hartzeko eta Palestinako herriari elkartasuna adierazteko eskatu diete langileei. Gainera, Europako batzordeari eskatu diote Israelek Gazan egindako ekintzak genozidio gisa onartzeko eta Israelgo estatuarekin merkataritza harremanak eteteko. Euskalgintzaren Kontseiluko hainbat kide batu dira gaur Kafe Antzokian abenduaren 27an antolatutako ekitaldia aurkezteko. Gaurko agerraldian euskararen egoera larriaz ohartarazi du idazkari nagusiak Idurri Eskizabelek eta berakada horren aurrean euskaltzaleen bilguneak pizkunde bat sorraraziko duela adierazi du. Euskalgintzaren Kontseiluak euskaltzaletasuna bultzatuko du Miribilan abenduaren 27an. Kafe Antzokian izan dira Euskal Kontseiluko parte hartzaile eta hainbat eragile gaur deituriko agerraldi batean. Kontseiluko idazkari nagusiak Idurre Eskizabelek euskararen egoerak berakada larri bat pairatu duela adierazi du. Azken hamarkadetako joera negatiboak hizkuntzaren etorkizuna bermatzen ez duela azaldu du. Euskara minorizazio egoera batean dagoela jakinaraziz. Euskal arnasguneak txarrera jo eta haren atzeraldiaz ohartarazi du idazkari nagusiak. Irailaren 26an 110 eragile sozial batu ziren Euskalgintzaren Kontseiluarekin batera batuz aldatu dinamika eta hortik abiatutako itun soziopolitiko berrirako eskaintzari hasiera emateko. Horrela, hizkuntza politika baterako oinarriak ekartzea gai izango direla aipatu dute. Hurrengo urratsa, hurrengo konpromisoa, adostasun hori zabaltzea da. Eta bide horretan ezinbestekoa da euskara kinka larrian izan den beste momentu batzuetan bezala, berriro ere euskaltzaletasunaren giharra indartzea. Izan ere, euskarak eta euskal hiztun komunitateak izan ditu lehenago ere larrialdi gorriko uneak, behin betiko itzaltzeko arrisku momentuak. Eta euskaltzaleen eskutik etorri da aldi bakoitzean pizkundea. Hori dela eta, itxaropen mezu batekin datozelaren berria eman du idazkari nagusiak. Hain zuzen, euskaltzaletasuna sendotzea haien helburua delakoan, pizkunde berri bat eraiki nahi dute. Horretarako, abenduaren 27an ekitaldi handi bat aurkeztuko dute Bilbao Arenan. Egun horretan, kultura izango da bilgunaren ardatzgunea eta euskal musikak garrantzi handia izango duela aurreratu dute. Ekitaldi honetarako sarrerak eskuragarri izango dira urriaren 16an haien webgunean 10 euroren truke. Nafarroako bertsolari txapelketaren lehenengo saioa ospatu zen aurreko larunbatean Auritzen. Horretan, Eneko Laskosek final aurrekorako txartel zuzena lortu zuen. Hurrengo saioa larunbat honetan izango da Mutilloan. Dagoeneko hasi da Nafarroako bertso txapelketa Auritzen eta lehenengo saio horren irabazlea Eneko Laskoz izan da. Horren bestez, Laskosek azaroaren batean jokatuko den final aurrekorako txartel zuzena eskuratu du. Zehazki, 357,5 puntu lortu ditu Etxarri Aranatzeko bertsolariak, eta bere atzetik geratu da Satz Karatzatorre, 328,5 punturekin. Txapelketako lehen saio honetan 120 bertsozale inguru bildu dira saioa zuzenean jarraitzeko. Kantuan 6 bertsozale aritu dira eta jartzaile lanak Patxi Buenok egin ditu. Larunbat honetan urriaren 11an izango da txapelketaren hurrengo saioa. Oraingo honetan Mutilloako Kultur Etxean arratsaldeko 5:00. Han izango dira Beñat Astiz Isasi, Ekinez Apiain, Idoia Granizo Uribarrena, Javi Lezaun Landa, Julio Soto Eskurdia eta Sarai Robles Bitas. Lehen faseko 4 saio eta 3 final aurrekoren ostean finala azaroaren 29an ospatuko da Iruñeko Nafarroa Arenan. Bertan izendatuko dute 2025ko Nafarroako txapelduna.
Oiartzungo Pago Arte Elkarteak Euskal Eskultura Bizirik proiektua egin du eta hura larunbatean aurkeztuko dute. Egun horretan, Oiartzunen bertan eskultura garaikideko 2 erakusketa inauguratuko dituzte eta 3 asteko iraupena izango du bakoitzak. Gainera, herriko gazteenek zaborretatik bildutako elementuak erabilita eskulturak eraikiko dituzte. Eskulturak harreman estu eta berezia du antzinatik Euskal Herriarekin, horixe bera islatzen du Oiartzungo Pago Arte Elkarteak eginiko Euskal Eskultura Bizirik proiektuak. Urriaren 11an aurkeztuko dute elkarteko kidekin eta eskulturgileekin egoteko aukera izan dugu. Larunbatean aurkeztuko dugu eskulturaren ekitaldi hau, 2 erakusketa dira, bat hemen Arizmendienean eta bestea da Goian San Juan Kaperan. 2 erakusketa dira eta nahiko ezberdinak. Neurriaren gatik alde batetik eta gero Goian batik bat Oiartzungo jende eskultorea daudelako eta emakume desente, herrikoa dienak eta oso interesgarria alde hortatik, gaztea dira, adin guztietako daude, goikoa. Eta Goian dago Antxo Mendizabalen eskultura, akorde ditzen dana, eskultura bestia baina handiagoa da, baina ikutuaz soinua jotzen du eta biolontxelo batekin, halako konzertu txiki bat emango dute. Hori larunbatean, goizeko 12an. Erleek munduan eta gizartean izugarrizko garrantzia dute. Kulturan, gastronomian, paisaian, kosmetikan edota osasungintzan topa daiteke erlezaintza. Gaur egun ordea, erleek bizirauteko zenbat arazo dituzte. Hori hala, erlezainak beharrezkoak dira. Baina geroz eta erlezaintza proiektu gutxiago daude, naiz eta horiek erlauntza gehiago izan. Matxin Jauregi Balerdipeko Erleak proiektuko erlezainarekin batu gara erleen munduaz gehiago jakiteko. Erle gaur egun bizirauteko gizakion laguntza behar dute eta horretan dihardu Matxin Jauregi Balerdipeko erlezainak berekin batu gara Bedaion erle munduaz gehiago jakiteko. Nik uste hasieran garrantzitsua da esatea erle basatia gaur egun ez dagoela, gaur egun bizian erleek erlauntzatan biziela eta erlezainen esku biziela. Oin arte azkenen kulturalki erleak garrantzia handia zeuken batez argizariakin lotuta. Erleak argizaria sortzeunez, argia mantentzeko modu bakarrenetariko azalako kandelakin ez. Eta gaur egun erlea basatiki bizi eztanez, gaur egun erleak dauken funtzio garrantzitsuna polinizazioa. Eta polinizazioa azkenen da, landaren arteko ernalketa bat. Gure elikagaien 75% esatea erleek polinizatzen dutela. Eta kontuk zenbat frutal eta zaigan hitzeiten batez, erleak dauken funtzioa hor, ernalketa hortan. Eta, lehen digonea asko aldatu da, lehen erleak naturalki jozein harri azpitan, arbol azpitan, arbol ipurditan, erbizulotan itezituen kabik, eta hortikan biltzezan ez dira. Gaur egun erlauntzatan dauden partetikan, guk edo erlezaina zainduko ez balo, erleak ezingo lukela biziraun. Ni Balerdipeko erlezaina naiz, gutxera eraindela 5 urte inguru asintzan erlezaintzan, kapritxoz 2 erlauntza jarri nituen, etxeako eztia ekoizteko helburuakin. Bizkat erlean ziztadak engantxatuta zaindu nasan, asintzan erlezaintzan bizkat gehiago ikasten, aurreneko 2 erlauntzak hilintzaizkitela, ez nuen jakintza handik, ikastaro bat edo beste inon, eta bitik 4, 5, 6 erlauntza zikotzen junitzen, eta gero beste lankide Inaxio Garin, gaur egun bion artean Balerdipeko erleak sortu denon, behire bai, egun batean esain etorri probatzea zaiz eta gustatu zitzaizkion, behire bai ziztatu ziren, engantxatu zen, behire animatu zen, eta proiektu nahi bizka zentzua ematen jun ginen, afizioa, ofizio bihurtzeko fase hortan. Gaur egun erlezaintzatik bizigia, toki desberdinetan dazkegu erleek kokatuta. Erlea zitzaiten nahi garen erlea erlauntza bat, erle talde bat da, umesare talde bat esan nuke, erladi bat. Erlai horiek dauzkeu, Euskal Herriko toki ezberdinetan, hegoalden adibidez Tafaian eta San Martin diuntzen, gero Sakanan adibidez Lizarragan, gero ja pixkat udazken abidea Gorbei aldea jutega, Arabaldea, Arabalderetikan Zuia herritikan sartuta, eta gero beste erlategi Gipuzkoan. Bedaion Balerdi azpin, hemen hasi nintzalako, beste alzizurkien, eta ikastekitan bai auki izan ditu. Eta, horren helburu batetikan loraldi ezberdinakin jolastea, azkenen ezti ezberdinak betetzeko. Ez dalako paisaia azkenen da ezti baten reflejatzean lore guzti horiek. Azkenen Bedaion den loraldik, hasi udaberriko, hasi sahatxatik gutxora bera, sahatxa aurretikan urritzatik hasi eta udazkenen
mentakin bukatu arte dauen lore hori denakin biltze duten 1000 lore bat, izango litzeke, eta gero aldiz, egoaldea junezko, Gipuzkoan nek ez topatze egitean loraldik adidez, Erromeroa, Ezkaia, Eskobizoa, loraldi batzu hemen arbete zidenak. Horren helburua, batetikan paisaia ezberdin horiekin jolastea, eta aldi beren, klimak bai, laguntzea. Hemengo eztialdi batek faiatuko alu, bintzat beste batekin, gure, ekonomia, bintzat mantendu alizatea. Nik uste hartzaile esateko bezala, zenbat ardezkizu, gure gasunte, zaila da nik uste kontatzen, zenbat erlea dauzkeun, batetikan erlea ugaritzeko modua erlakume ateatzea darako, edo zein egunetan ateatzeko erlakumeak, gaur 10-12 atera ditzazkeu, bihar 5, hil egun batetik beste ere hil daitezke erlek, azken erreginak galdu ezkeo umezurtz gelditzerako erlauntza hori, Orduan ez nuke jakin gazen mazken, momentu da izan lehizke 200 produzionetea, 200 erle produzionetea, edo gehiago edo gutxio. Eta urtea da, helburua bintzat pixkat erretan gora iotzea, neurria hartu gainean, iristean toki arte. Erleak talde handietan bizi dira erlauntzatan, eta bakoitzak funtzio jakin bat betetzen du. Euren biziraupena taldearen antolaketan oinarritzen da. Erlea oso langilea, erlean lananik 2 fasetan banatuko nuke, batetik barruko lanak, erleatek 40 egun inguru bizia, 40 egun horietatik bere bizitza erdia erlauntza barrun igual pasatzeko. Orduan, jaiotzea, abaraxka baten jaiotzea, abaraxka bere gelatxoa jaiotzeana, erregin batek arrautza bertan erruteu, arrautza esklosionatzea, larba bihurtzea, larba linfa bat, prelinfa, eta erle jaiotzea. Jaiotzeanen, abaraxkatik atera eta bere gela garbitzen hastea. Abaraxkabea garbitu, bere argizari ondarra txukundu, ondoko erlea jaiotzen lagundu, eta barruko lan horiek. Gero pixkat, hastea bere aizpak izango dianak elikatzen. Esan du, larba gaztek elikatzen. Larba adin tarte txiki baten jalea reala manzaia, erregin jalea. Erregin jalea buluko glandula bat edisortzuten esne modukoa da. Esne hori ematei elikatzeko, edo polena, edo beste aizpak pasatzeien eztiondarra horiek. Horrez elikatze duten ondoren, pixkat erlea heldutzen dijoan aien, bere gorputza garatuko dago, indartsuko dago, eta hori askoriak bere kanpoko lanak. Kanpoko lana da, batez ere polinizazioa. Polinizazioa da landaren arteko eta erleen arteko simbiosi bat. Loreak nektarra eta polena mateio, nektarra da ezti bilakatukoan urgozo bat, eta polena aldiz erlean proteina iturria. Erlean lana hoi biltzea, horri esker lore polinizatu iteia, ernaldu iteia, eta aldi beren behientzako elikagaia biltzea. Behin erlea zartzen juneien, azkeneko lana dia erlauntza zaintzea, erlauntza baten sarreran egotean erle hori edia gutxorera heldunak. Azkenen behaien kontzeptua, helburua da, ia aurretik behintzat zara hilda dira, gazteko hainikan, badaukalako bere 25 eguneko lanaldi hori edo iteko. Aldala behintzat saiatzea zarrak izateko, agresibonak, beti ziztatzeko zaidunak, zarrak izatea. Eta gure lana, erleen erritmo hori, ulertzea, erleen dinamika hortan sartzea, eta erleen dinamika hori ez oztopatzea, eta aldala baliatzea gure ekoizpena ariketa altuna izateko, eta erlea aliketa osasuna txuna mantetzeko. Erle osasuntxu batek horrek emateko ekoizpenik altuna, hori errentagarena o rentablena, edo balio ekonomikoa ondina atera dezakena, erle osasuntxu batek. Orduan, nola zaindu erlea? Erle zainana, azken erle hori zaintzea. Zaintze hortan jartzea, tokia behartu denen tokia ematea, erregin kabik dauzkenen erregin kabi horiek baliatzea gure erlakume berri bat ateatzeko, edo puskatzea ez bazaigu interesatzen erle horrek aldeitea. Barroa dela, 85. markadan ingurun sartu zen akaro txiki bat, erlea ikaltetze jona, orduan ez da tratamenduik horrekiko euneko eunera egineanik, orduan erle zainak hori kontrolatu alizatea. Gero, loraldik ulertzea, azkenen loraldin baitan erleen dinamika horrek hartzeun manejo keskatzitunak inari izatea, eta gero, gaur espezien baditzaia horien gatikan, aliketa otona bestea. Azkenen listorrasia 2008 ingurun sartu zen, eta listor horre egiteuna, erlea janez elikatzea, eta guk, hortare egokitu barraukeu, erlea momentuz ez da gai beha bakarrik horri aurre egiteko, barroa bezala xe, eta hortan hoie dinamika bidena aliketa gotona ulertzea, eta ez molestatzea, eta ekoizpena aliketa egokina bideratzea izango gurela. Erleak munduan eta gizartan duen garrantzia ezagutzen joan dira. Kultura, gastronomia, paisaia, kosmetika edota osasungintzan topa daiteke erle zaintza. Azkenen erlea
biziuna izan arren gutzako produktua sortzen makinare beha da. Orduan, makina hori ondo dotea, emate izkiona produktu, gama desberdinetako produktuk, edo produktu gordinak, adibidez produktu gordinetan izango genuke eztia beha, ezti gordina, argizariare produktu oso interesgarria, gaur egun kosmetikan asko erabiltzen dako. Lehen kandelak egiteko erabiltzen, argia mantendu ahal izateko, gaur kandelak ez dute onbosteko funtzioik, baina lehen erabiltzen da, oainik gaina bada ohitura bizkat. Polenare bai produktu gordin bat ezela hartuko genuke, azkenean polenare jaso daitekelako erleai. Beti kontu neuke gara jaso daiteken hori dena, izan behar duela erleak eman dezakena. Azkenean gehiagik entzea jau, gure makina da gure mantenduko egun hori, gabezik sortzen dena estea eta gaixotu dike, hil deike, orduan hori dena neurtzea zenbat hartu eta zenbat ez. Azkenean nahi ez guken duite jau. Edi esate gutzako egokina izango litzekela norbaitek erlek zaintzeatik bakarrik ordaintzea eta erlei ezkendu behar izatea, baina azkenean guk hemendi bizi ganez, produktua ere balio bat eman behar dago. Produktu horrenetan esan dizutena eztia, polena, argizaria eta propoleoa izango leke, bere erregin jaleare badau, momentu ez gai erregin jaleek ekoizten, lana teknikoa eta momentu guri ez digu ematen oiroi ekoizteko, eta gero ganadua behareai produktua izan leke, azkenen erleak jendeak behar du, jendeak ikuste du erlea dauken garrantzia, eta erlean garrantzia edukitzeko, nomaitetik erosi barra du erlea, erleen ekoizpenare izan daike produktu interesariaz. Momentuetan guk ez dugu gehiegi saltzen, gure bai erleat egiten gora egiten egielako, baina izan daike aurrea bidea, produktu oso interesaria eta jendeak inguru desberdinetan erlea jarri ahal izateko. Gu hasi ginen, guk erresago ikusten nostra, erle zaintzate biziko da. Datu eta bietezko igual Gipuzkoan hogei erlezain profesionalez gaude, eta bizileiken ofizioa da, baina erleak gaur egun gerozta arazoa duzke, kutsadura diez arazo handia eta bihurtzen, esan dituna espezien behitza joiek kalte handia diteute, kalen erlezaina erlei esker bizi zen, gaur egun erlea da erlezaina esker bizi den, gaur erlea biziri mantentzea lortzeunak eta toki egokia zuten, nik uste bertati bizileikela. Ondo bizileike, asuntoa, lana estua dela, denbora asko eskatzeula, eta dudik gabe produkzio kostuan azpitikan saltzea, gaur egun ez dira, ez talako kontatzen sartzeian orduko puruk. Hor bada lanketa handi bat, eta gure helburua bisita giatu eta pixka divulgazio bidez, bintzat produktu gain balioi eman alizatea, jendeak edo guke bai, duinki erlezaintzatikan bizi alizateko. Azken divulgazioa parte desberdinetan maratzeu, batetik formazio bidez, formazio izango litzeke oinarrizko erlezaintzako ikastarok, edozein etxetan bi erlauntza jarri nahi ditun batentzako formazio motxo batzuk esan nuke, denboraldi udaberrikoa eta udazkeneko ikastarok izatea, eta horrek laguntzuna erlei martxan jartzen, ez dizu bermatzen erlei biziri mantenduko zela, oinarriko basiko batzuk, bintzat nola mantendu edo nondik antira jakiteko. Goia gutxorera divulgazioan parte bat eskaintzi jona, eta beste izango litzeke bat, azoka eta bisita giatuk, iraietik apirila bitarte gutxorera azokan egotea, Tolosako azokan, larumatero, eta hor, saiatzen gana ezti kultura hori bultzatu ahal izateko, ezti desberdinak atera eta ezti desberdin horiek dastatzeko aukera ematen azokan, pixka behin bere izgarrik, ezaugarrik, esan ez zeluraldian, ze garaitakoa dan, kristalizazioa, dozkeen ezaugarri desberdinak, eta bestetik bisita giatuk, apiriletik iraia bitarte udazkena bitarte, gura aldia laguntza egunetan, larunbat goizetan itite bisitak hementxe, Bedaion, eta honen helburua, gertutik egun batez erlezain izatea da udoko egun lema o leloa o zein nola esan. Eta honek iteguna, pixkat ez dastaketa batekin aztekea, pixkat kokatu nun gauden, geografikoki, Bedaion nun dagoen, eta hemen loraldi gulertuz, ez batzuk probatu, eta gero pixkat erlezaintzako datutan aztekea, erlauntza baten bizian individuok, erregina, erlemandoa, langilea, bakoitzan zer eginak, eta hori azaldu ondoren, dena traje jantzi eta erlategia jotzea, pixkat teorikoki entzun deun horiena, bisualki ikustea. Gaur egun erlek bizirauteko zenbait arazo dituzte. Hori ala erlezainak beharrezkoak dira, baina geroz eta erlezaintza proiektu gutxiago daude, naiz eta horiek erlauntza gehiago izan. Zer nolako etorkizuna espero da beraz? Buelta ematea, ez da posible da honi buelta ematea. Egia hor badaula erle beltzazleen elkartea, erbel izen eguna. Erbelen helburua da erle beltza, dala bertan egokitu daun erlea, Apis mellifera iberensis, erle horren mejora genetikoa ditea. Honen mejora genetikoa horren barrun ulertu erraukuna, erle arraza hau,
erakargarria egitea, bai ekonomikoki eta bai sozialki. Ez izatea horren agresiboa, jendeak erle gehiago jarri alizateko, ze azken erleak ziztatu iteu, gero eta erle mantxoakin, gero eta guztu gaitaranen, horren toki, baserri bueltatan errexago jarri lehik, horren helburutako da horrena erle goxoa izatea, eta liberen ekoizpen alderritikan errendimendu gona ematea. Hoie kontun hartuta, lantzeian beste ataladia, gaur egun esaten diteun barroa akaro txiki horren kontrako, alde positibo dauzkenak lantzea, garbitasuna, barroa kentzeko gaitasun naturaloi daukean erle horiek identifikatu eta horiek azten jarraitzea, helburua genetikoki erleik indartsuna edo mantendu alizateko da, eristorrasiarrakin berdin eta mantxotasuna, lasaitasuna, gehien badia, erle erakargarri bat, bertako erle arraza erakargarri bat, hobetu alizateko, kanpoko arrazan inbidik ez egitzeko, azken hibridazioa arazo bat bihurtu da, beste arazo bat, erleena, erle gerozta mantxo bat, gerozta egokigo batek nik uste erle zaintzan hasteare bai lagundu dezakela, eta liberen hasitako horiek erlen mantentzeare bai, arrazoietako izanengoa, genetikoki erle indartxu bat daulako. Nik uste etorkizuna mejora genetikotik ikustet, eta beste aldetik ekoizleak kontsumitzaileak kontzientze izatea, zer den produktu egin atzen, bintzat ekoizleak ekoizten jarraitu alizateko, eta bertatik bizi alizateko, etorkizuneko ekoizleak bertatik bizitzeko autua egiteko. Gaurkoan, berandu baino lehen taldearen kale gorrian nahiago abestearekin alekia amaituko dugu albistegia. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela, informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Chiquita,